Kaixo zinemazale guztiei, 77. Donostiako zinemaldiaren 2. egunean gaude. Eta hauxe, Zurriolako butaka saioa duzue. Zineari eta zinemaldiari eskainitako euskarazko telebista saioa. Gaurko programan ere, gonbidatu bereziak izanen ditugu. Batetik, Maider Fernandez Iriarte etorriko da, Las Letras de Jordi lanaren zuzendaria. Eta bestetik, Mai Barber, Urpean Lurra lanaren zuzendaria. Pello Gutierrez ere gurean izanen da, platora etorriko da. Juanmi Gutierrezen semea dugu bera. Aurten, otsailean hiltzen Juanmi. Eta bere azken lana, Paseko Txoriak, zinemaldian ikusgai izanen dugu. Baina izanen ditugu bestelako eduki eta gonbidatuak ere. Eta gu, hasteko prest gaude. Ongi etorri, Zurriolako butaka saiora. Zinemaldean ikusgai izanen ditugun bi dokumental interesgarria aurkeztuko dizkizuegu eta hemen dauzkagu beraien zuzendariak. Batetik, Maider Fernandez Iriarte, zurekin Las Letras de Jordi ikusiko dugu, eta zurekin Mai Barber, Urpean Lurra dokumentalak. Bi interesgarri, zer modu zaudete? Kaixo, ondo. Ondo, bai, urduri? Ez. Bueno, hasiko naiz pixka bat Mairekin, ez da? Ze Mai atzo estreinatu zen, Urpean Lurra dokumentala. Atzo gauean izan zen, gaueko 10:00 Tabakaleran. Zer moduz joan zen, pantalla handian ikuste hori? Bueno, ikaragarria da, ez? Beti pelikula bat txikian ikusten duzunean gero handian ikustea, gainera nire filmak badauka artxibo irudi asko, orduan artxibo irudiak handitzerakoan iruditu zitzaidan, bueno, oso ederra esperientzia, ez? Hauek pantalla handian ikustearena. Artxibo irudi horiek dira itoizko urtegiari dagozkionak. Lehenagotik egin zenuen 582 metroz goti, ez? Gaia berdina izanik, orain hau, zer duzu hor tarte hortan? Zer daukat leku horretan edo... Batetik bestera joateko, bai, leku horretan zu bertakoa zarela, hori bai? Bata bestearengatik sortu zen, ez? Konturatu nintzen 582 metroz goiti ezin zuela sartu nahi nuen guztia sartu, ez? Labur metrai bat zelako. Orduan hortik sortu zen desira beste lan bat egiteko, ez da? Eta hor sortu zen Urpean Lurra. Urpean Lurra dokumental honetan, pertsona askoren ametsak, oroitzapenak eta daude, ezta? Horrek eramaten gaitu pixka bat garai haietara. Bai, azkenean, lehendabiziko filmean 582 metro horietatik gora geratu nintzen, ez? Hori suposatu zuen, zer urperatuko kota hori zen, zer urperatuko zen, eta zer ez, esaten zuen kota, ez? Eta honetan saiatu naiz, zinemaren bidez, urpean geratutako lurretara joaten, eta galdera zen nola jo naiteke, ezta? Eta hor aurkitu ditudan materialak, artxibo irudiak, ametsak, eta baita ere gaur egungo paisaia, horren bidez goaz urperatutako lurrera. Tartean zureak. Bai. Zu bertan agertzen zara ere, bai? Bai. Zure ametsak, zure oroitzapenak nora eramaten zeintuen, ezta? Begiak itxita. Bai, amets bat da, izan nuen amets bat, filmarekin hasi nintzenean, edo norbaite kontatu zian amets bat, eta orduan nik izan nuen amets hori. Orduan hasi nintzen pentsatzen nola ametsak banakotasunean gertatzen badira ere, kolektiboak ere izan daitezkela, ezta? Eta politikoak, ez? Eta orduan interesatu zitzaidan eta pentsatu nuen zergatik ez egin film bat honekin, ez? Erraminta hau, tresna hau erabiliz, ez? Eta film hau izan da amets horien eta oroitzapen horien dolu bat, bakarkakoa edo zuk esan bezala kolektiboa, dolu antzeko zerbait? Ez dakit zer den, zer izan daitekeen dolua. Hitz egin dugu asko honetaz zonaldean, ez? Nola norbait hiltzen denean, badaukagula errituak, ez? Kolektiboki min bat aurrera eramateko. Baina leku bat deusestatzen denean, suntsitzen dutenean, nola egin kolektiboki horren dolua, ez da? Eta, bueno, horretaz hitz egin dugu, ez dut uste filma dolu bat dela. Izan daiteke hasiera puntu bat, ez? Gainera, hori, luzerako doan zerbait da. Gero bakoitzak bakarka egin beharko lukeen agian, ez? Horrek ematen dizu abia puntu. Baina filmak egiten duena eta zinemak egiten duena da esperientzia pertsonal bat kolektibizatu, ez? Eta orduan badauka indar honek filmek hori, orokorrean, uste dut. Bai. Maider, zure kasuan, bihar estreinatuko da, ez? Asteartean? Asteartean, Las Letras de Jordi. Gogoz? Urduri nola zaude? Bueno, tarteka, bai. Batzutan gogoz, beste batzutan beldurrakin, eta urduri, uste denbora osoan nagola, bai. Las Letras de Jordi, Jordi du protagonista, bai? Nola iritsi zinen Jordiren gana? Nola ezagutu zenuen Jordi?
Bai, hasiera batean, abia puntua zen Lurdeseko santutegia. Ara? Nik Bartzelonara bertara jutea erabaki nuen, master bat egitera, eta masterrean proiektu bat aurkeztu behar nuen. Eta garai hartan ez nuen ideia hola pelikula bat egiteko ideiarik, eta bidaltzerakoan okurritu zitzaidan mirariei buruzko historio moduko bat kontatzea. Bai. Eta orduan ikertzen hasi nintzenean, Bartzelonako Romes talde bat ezagutu nuen, eta bereekin jarri nintzen harremanetan. Eta beraien bilera batzuk filmatzean topatu nuen Jordi, hor iruditan, etxera bueltatu nintzenean eta irudi horiek ikustean, batean berarengan jarri nuen arreta, eta segituan berarengana jo nintzen. Mirariei buruzko dokumentala alde batera utzi, Lurdeseko ideia hura utzi, bai. Eta Jordik eraman zintuen orduan. Hori da, bai. Gero, baldintzatuko zaitu agian, zuere ezitzailea ere bazarela? Esango nuke baietz, bai. Bai, kuriosoa da hori, hasiera batean agian erretratatu nahi nuen azan espazio bat, eta ni pertsonekiko distantzia izugarri bat zegon, baina nahi gabe, ez dakit, nire izkutuko borondate batek eraman ninduen hurbiltzera, eta azkenean pertsona baten inguruko erretratu bat egitera. Lan honekin ikusmira berriakeko saria jaso duzu? Bai. Horrek lagundu dizu? Zertan lagundu dizu? Beno, lehenik eta bain ilusio handia eman zidan, eta horrek indarra emate dizu aurrera jarraitzeko. Gero ere, postprodukziorako sari bat zen, orduan praktikoki ekoizpenaren zatitxo bat kubritzen zuen. Eta horri esker ere esango nuke hurrengo diru laguntzak etorri zirela, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, ETB sartu zen berandugo, eta gero IKA, eta... Orduan ateak zabaldu zizkizun, Hori da. Ekoizpena aipatu duzu tartean. Bai. Señora ekoiztetxearekin lan egin duzu, zer moduzkoa izan da, lan hori? Oso ona, Leire zinemaldian ezagutu nuen, duela urte batzuk, ikasten nahi nintzen bitartean beraekin nahi nituen praktikak, eta ia esan nire lan esperientzia hoberena izan zen, oso divertigarria eta oso gertuko tratua izan genuen, eta arretz geroztik lagunak egin gera, eta lagun batekin egin dut lan, orduan, plazer bat. Claro, errezago, ezta? Bai, asko errezago. Maiderrek aipatzen du, sariak bide eman ziola, finanziazio hori lortzeari eta harreman berriak sortzeari, zure kasuan, Nafarroako gobernua daukazu laguntzaile bezala, Artozkiko udala ere bai, okerrez banaiz, ez? Artzibarko udala. Bale. Bai. Eta zer moduzko bidea da finanziazioarena, horrelako lan bat egiterakoan? Bueno, nire kasuan ez dago hainbesteko finanziazioa, azkenean nik ekoiztu dut, ez? Ni izan naiz nire ekoizlea, orduan zure burua, barkatu. Bai. Bai, eskatzen dituzunean diru laguntzak zure buruarekin, gero adibidez zuk ezin duzu kobratu. Orduan, nik inbertitu behar izan dut dirua lan egiteko, ez? Orduan, ez dakit errepikatuko nukeen esperientzia, ez? Azkenean, bai, izan da... Zuk esan duzu, artxiboko irudi asko agertzen direla ere bai, orduan, hortik agian finanziazio behar handi hori ez izatea, ez? Bai, egia da. Azkenean ez da hainbesteko, ez dut hainbeste diru gastatu, ez zen hain garestia filma, ez? Nahiko xumea zen, ekipo oso txikia zen, baina bai, urrengo proiekturako pentsatzen dut, ez dakit beste produktora batekin asoziatu, edo horrelako zerbait, azkenean... Beste planteamendu bat, ezta? Bai, gu zerbaitetik bizi behar dugu, eta bestela, ninago bestela batzuk egiten, film hauek egiteko, eta orduan, kriston lana da hori. Aurreko film laburra, 582 metroz goiti hori, zineklubetan eta gontzen. Hau, nora joanen da, herritarata joanen da? Urpean durra? Bai, ez, eskatuko didatela ere, ez dakit, orain jaialdi batzuetara badoa. Begira, hori galdetu behar nizun. Hemendik aurrera, datorren astean Alkanzes eta kurtozirkuiton egongo da, zuere Alkanzesen egongo zara, ez da? Eta gero, ineguraldera, imaginatzen dut eskatuko didatela zonaldeko udaletxetatik, eta bar, eta... Mugituko da, eta ikusiko dugu, ikusteko aukera izanen dugu, batean edo bestean. Maider, zure kasuan, zinemaldia eta gero, aipatu duzu zerbait? Bai, Alkanzesera doa, eta hortik Xixonera ere, hango festivalera. Eta, baditugu, espero dugu ere, berak bezala, beste tokitan egotea, eta uste dut,
2008ko lehenengo hilabetetan zinemetan egongo dela Bueno, egun batzuk. jugu arabiderak esaten du, ongi, pantalla handian ikusiko dugu beraz. Bai. Eta beste proiekturik eskuartean baduzue? Bueno, bai, hola oso astapen puntuan ez, baina bai, badaude horri deia batzuk, bueno, aurreago igual itzengo dugu. Oraindik ezin da orduan deusere aurreratu, Zaila ideiak da. dira. Bai, ideiak dira. Ba, ni nabil, punto de vista jaialdian, ikuspuntu jaialdian, Iruñan irabazi nuen X-Films saria. Eta orduan, sariak diru kantitate bat ematen zute, eta aurrengo urtean aurkeztu behar duzu lan bat. Orduan, martxoan aurkezten dut lan berria, Rojo, izena du oraingoz, eta 16 milimetrotan egin dudan film bat izango da. Bai. Bueno, horren pendiente ere egonen gara, orduan. Eta zinemira edo zuzendari berriak ataletan eda saririk irabazteko aukerarik? Ez dut uste. Bueno, maitatu behar dugu gure burua gehiago. Hemen egotea sari handia da egia esan. Bai. Eta, bai. Gustora hartzen den kontua, ezta? Bai. Eta pelikulak ikusteko aukerarik, gauza bada zuen lanekin bertan egotea, baino gainontzeko lanak ikusteko aukerarik baduzue? Nik atzo berea ikusi nuen. Eta zuian entzaraste artean berea ikustera? Sarrerak baditut, orain dela egun batzuk, bai. Bueno, zinemaldiko beste protagonistetako bat, Donostia saria jasoko duen Kosta Gabra da. Ezagutzen duzue bere lana, gustoko duzue? Nik ez dut ezagutzen. Zuzendari greziar, frantziarra edo? Osea, izenez bai, baina uste ez dutela bere pelikulaik ikusi esan. Bueno, oraintxe momentu honetan, zehose aurreratuko dizueu, urrengo bideoan, Kosta Gabraren inguruko bideoa duzu eta. Konstantinos Gabras 1983 urtean jaio zen Greziako Loutra iraia herrian. 22 urte zituenean Parisera joan zen bizitzera ikasteko asmoz. Sorbona Unibertsitatean sartu zen lehenbizi, zinematografiako goi mailako ikasketen institutuan onartua izan aurretik. Gradua atera ondoren Frantziako zinemagile nabarmenen esanetara aritu zen laguntzaile. René Clair, René Clement, Henri Verneuil, Jacques Demy, Marcel Ophuls, Jean Giono eta Jean Becker. 2007tik Frantziako zinematekaren burua da Kosta Gabras. Bere lehen film luzea, Compartiment Tueur, 1975ean zuzendu zuen. Askoz oihartzuna handiago izan zuen Zeta pelikulak, 1979ean. Dozenaka sari irabazi zituen, besteak beste 2 Oscar sari eta beste 2 sari Cannesko zinema jaialdian. Bere film politikoen bitartez, garai bakoitzean gori zeuden gaiak landu izan ditu Kosta Gabrasek. 20 film baino gehiago zuzendu ditu. Nabarmenen artean daude Anop de Trop, Sección Especial, Missing, Anna Kay, Betrayed, Lavaux, État de siège, Claire de Femme, Conseil de famille, La Petite Apocalypse, Mad City, Music Box, Amen, Le Couperet, Eden à l'Ouest eta Le Capital. Hain zuzen ere, Le Capital filmarekin Donostiako zinemaldiko sail ofizialean lehiatu zen 2012 urtean. Azken mendeardiko zinema politikoaren eta salaketa sozialaren adierazle handienetako bat da Kosta Gabras. Zuzendu dituen filmetatik, askok balio izan dute zauriak ukitzeko. Besteak beste, diktadurak, garbiketa politikoak, arrazismoa eta finantza munduak eragin dituen hondamendiak jorratu ditu. Donostia saria jasotzearekin batera, Kosta Gabrasek bere azkeneko filma aurkeztuko du gaur Gipuzkoako hiriburuan. Adults in the Room. Yanis Varoufakis Greziako finantza ministroiaren oroitzapenen egokitzepena da.
Hala esan berri du zinemagile greziarrak. Duela 10 urte, krisiak berriz ondoratu zuen Grezia. Ihes egitera bultzatu ninduen egoera berean utzi arte, eta horregatik noski, berriz azaldu nahi izan dut nire amorrua Adults in the Room filma eginez. Veneziako mostran eman zuten aurrenekoz filma, eta jaialde horretan bertan, Jaeger LeCoultre Glory to the Filmmaker saria jaso zuen. Gaur, 77. zinemaldiko 3 Donostia sarietako aurrenekoa emango diote, Victoria Eugenia antzokian egingo duten galan. Aurreratu dizuegun bezala, Pello Gutierrez dugu oraingoan gurekin, zinemagilea eta ekoizlea. Kaixo, Pello, zer moduz? Kaixo, ondo, oso pozik hemen egoteekin bai. Zinemaldiaren bigarren eguna, zinemaldi berezia urtengoa, ez? Bueno, batetik, aita falta dugulako, otsailean hiltzelako, baina bestetik ere, Irizar sariko epaimaikide zaitugulako. Bai, nik uste eta aurtengo zinemaldia oso intensoa izango dela, bai emozionalki alde batetik, baina baita lan kargarengatik ere, oso gauza desberdin asko egin bark izango ditu dalako zinemaldian. Zeregin hoien artean, gaur eta bihar, zinemirasailean, zure aitaren paseko txoriak lana izanen dugu ikusgai, joanen zara, bertan izanen zaitugu? Bai, horre hongo naiz aurkezten. Oantxe ju naiz pase teknikoa egin dugu ikustea dela teknikoki dena ondo dagon. Bermatu dezakegu dena ongi dagoela, ezta? Bai, dena ondo. Eta bai horre hongo gea, bai ama eta biok, eta gero solasaldian ere Donosti eta Iruneko harrera sareko jendea ere etorriko da gaiari buruz hitz egiteko zen. Nik uste batez ere filmaren ondoren jendeak gaiari buruzko galderak edukiko ditula eta bai haiek egongo dira. Beren presentzia orduan izanen da. Paseko txoriaken Afrikatik etorritako errefuxiatuak eta gero Irungo harrera taldekoak eta... Batez ere, bai, Donosti eta Iruneko herritarren harrera sareari buruzko dokumentala da. Nik beti esaten dut dokumentala urgentziaz egin zuela aitak bi gauzengatik. Alde batetik, berak operazio larri bat zeukan edo garrantzitsu bat zeukan eta berak oso azkar bukatu nahi izan zuen filma operazioa baino lehen eta azkenean gainera arrazoi izan zuen, ze operazioa etzen gaizki jo, baina horre lotutako gauza batengatik azkenean hile egintzen aita. Eta beraz, berak bai ahal izan zuen filma bukatu operazioa baino lehen. Baina bestalde ere urgentziaz egin zuen, ze emergentzia egoera bati buruzko filma da, etorkinak batean duela urtebete Gipuzkoara etortzen hasi zirenean eta instituzioek besik eta laguntzarik emateko aukerarik ez zutenez, herritarrak elkartu ziren hola urgentziazko egoera honi aurre egiteko eta hori kontatu beharra zegoen. Eta egia da, igual gauza oso konkretu bada eta berehalako erantzuna behar duela eta etzen dokumental bat urte askotan grabatzeko eta egiteko, baizik eta 3 hilabetetan egin zuen hola urgentziazko lan bezala. Zinemaldiaren aurretik proiektatu da, bai? Zer nolako harrera izan du? Ona, hemen Donostian Giza Eskubideen zinemaldian estrenatu zen, gero ere kanpoan ibili da Bartzelonan eta beste zinemaldi batzutan eta baita ere harrera sarearen barnean eta egin diren proiektzio batzutan, eta egia esan orain zinemaldia eta gero hasiko dira urria eta azaroan batozola proiektzio gehiago. Eta noski harrera ona badu, egia da bertako errealitate bat aurkezten du, eta jende askok sentitzen du errealitate hori kontatu beharra dagoela, eta filmak hori egiten du. Iaz izan genuen hemen zuraita izateko plazerra, eta beti ere esaten zuen, etortzen zen aldiro urduri egoten zela, baina 11. urtea du zinemirasaileak, eta zuraitak okerrez bagaude 13 lan aurkezten ditu. Bai, nik ere ez dakat ziur zenbaki esakta, baina aurrekoan ere nik kontatzen ibili nintzen eta bai ez uste dut. Ze aurretik, zinemirasailearen aurretik,
bai egon zen Euskal Zinearen egunak eta horrelako zeak, orduan zinemaldian behintzat, eduki ditu, bai, hainbat lan, bai. Azkeneko hau esan duzu urgentziaz eta bukatu nahi izan zuela, zuk badakizu edo esan zizun zure aitak noizbait jorratu nahiko lukeen gairen bat edo zerbait ere eta zintzilik gelditu den horietakoren bat, badau? Ba, egia esan, azken lan hau egin baino lehen, zen normalean, claro, aitak oso prolifikoa zen hortan, ez? Ia urtero filma bat egiten zuen. Baina bai eukizuen garai bat, gaiik aurkitzen ez zuena, eta hortzegon, ez dakit zer egin, eta hasi zen egin zituen pare bat saiekera bi gai oso desberdinekin, eta ez zioten gehiegi funtzionatu, edo etzen gustora gelditu, eta erdi aparkatuak utzi zituen. Eta gero, justo nik, kasualidadez, edo lan kontuangatik, Iruneko harrera sarrerakoekin harremana eukin nuen, eta berari esan nion, baina hau zuretzako gai perfektoa da, eta bere kontura juntzen, ja hasitzen lakasita gaztetxera juten. Zuk ematen zenizkion gaiak orduan. Azken hontan bai, normalean ez, baina azken hontan bai. Baina bai utzi zituen beste bi gai horiek hasita, ez dakit, gero jarraitzeko intentziarekin edo baino behintzat aparkatu egin zituen. Esan dugu hasieran ere, aurten zinemaldian beste zeregin bat baduzula, Irizar Sariko epaimaikide zara, buru? Bai. Zer moduz? Ondo. Egia esan oso talde polita bildu gera, Sara Hernández eta Aider Rodríguezekin batera nago. Ezagutzen zenituen aurretik? Sararekin bai, neukan harremana, Eider bere lana eta ezagutzen duen, baina bera pertsonalki ez, eta egia esan, nik bentsat esango nuke oso talde polita egiten dugula, oso ondo eramaten garela Irun artean, eta oraingoz bentsat ikusi ditugun filmeekin oso ados gaude gure erabakietan. Ez da gutxi, baina agenda ere izanen duzue, zuen agenda izanen da, ez? Bai, 9 film dazkagu ikusteko. Baina, nik kuriosa da, zinemalditik deitu zidatenean epaimai izateko esanien, oso pozik egingo nula, eta gainera, ez zitzaidala esfortzu ekstrarik egingo, ze film horiek nik neuk ikusiko nituela zinemaldian zehar, seguru. Orduan, lan hori egin da eukiko nuen. Bestetik, Zazpiterde ikoiztetxean zaude, David eta Iñakirekin batera. Orain aurreratzen alduzu edo beste proiekturen batean zabiltzate edo zertan zabiltzate? Oraintxe dakagu, orain hasi gara moitzen La Vía Flotante deitzen den proiektu bat, zan Iruñako Punto de Vista Festivalaren barne egin genuen proiektu bat, dokumental experimental bada. Eta orain hasi da pixka mogitzen. Badauzkagu estrenoa egiteko zinemaldiren bat, baina oraindik esan digute ezin dugula esan. Ezin duzu deus ere aurreratu? Hori da, nun emango den. Guk zerbait esan nahi genuen, baina... Eta gero proiektu berriak baditu oraindik hasten, prestatzen. Baitare animaziozko lan bat egingo dugu, lehenengo aldiz guk, lo pasa que animazioak denbora eta diru asko eskatzen du, orduan hor gaude orain diru bilketa prozesuan, eta baina lehenengoa baldin bada ere, beti zailtasun gehiago agian, ez? Hori da. Bueno, iritsiko da. Bueno, zorterik onena, bai zuen hurrengo proiektuetan, bai orain, bukatzen duzuen hiruek, esan nahi dut Irizar Sarian ere batera, erabaki berdintxuekin, baina gozatu zinemaz. Hori egingo dugu, hortarako gaude hemen. Eskerrik asko Pello gurean izateagatik, Eskerrik asko zuei. Zorte hon. Bueno, esan dizuegu, 11. urtea du Zinemira sailak, 10 urte bete ditu, eta gu bertako, zinemaldiko Maialen Beloki zuzendari ordearekin egon gara, eta berak balantze bat egin digu, Zinemira saileko balantze bat, ona hemen. Nik Zinemira sailaren 10 urte hauen balantze desente positiboa egiten dut, batez ere ikusita zergatik sortu zen saila hau, ez? Lehen Zinemira baino lehenago bazegoen Euskal Zinemaren eguna deitzen zena, non biltzen ziren baita ere pixka bat, urteko euskal ekoizpenak eta abar, ez? Kontua da egun bat bakarrik izan da, azkenean instituzioei eta lantaldeei eta bertako kidei gonbidapenak bidalita azkenean egun honek ez zuela lortzen bere helburua, zela euskal ekoizpenak nazioartera bidaltzea, ez? Horregatik erabaki zen duela 10 urte, Zinemira saila sortzea eta zinemaldiko egun guztietan euskal ekoizpenak jartzea, ez? Helburua zen bertako filmeak
kanpora ezagutzera ematea, bertan ikustea, baina baita ere kanpora ezagutaraztera ematea, eta zinemaldia erabiltzea plataforma bezala horretarako, ez? Orduan, zentzu horretan, nik uste dut, valorazioa positiboa dela, ez? Egia da baita ere, geroz eta euskal ekoizpen gehiago aurkitu ditugula azken 10 urteotan, geroz eta pelikula anitzagoak, aurrekontu txikikoak, aurrekontu handikoak, fikzioak, dokumentalak, orduan erreza izan dela baita ere zinemira bezalako sail bat programatzea, ez? Eta erreza izan da baita ere bertara erakartzea, bai bertako ikusleak, baina baita ere kanpoko ikusleak eta industriakideak zinemaldira gerturatzen direnak, ezagutzera zer egiten den hemen. Azken urteotan egia esan nik uste dut argi dagoela euskal ekoizpenen presentzia zinemaldian handitu egin dela, ez? Nik uste aurtengo adibidea ikusita argi ikusten dela, ez? Badaukagu zinemira sail bat, bere programazio propioarekin, baina aurkitu dezakegu filme bat sail ofizialean, Moriartytarren La trinchera infinita, aurkitu dezakegu Maider Fernandez Iriarteren Las letras de Jordi Zundari berriak sailean, aurkitu dezakegu Perlak bezalako sail batean euskal ekoizpena duen pelikula bat, Oke arde, Oliver Laxeren filma, eta baita ere Zabaltegi Tabakalera sailean, Maili Barberren Urpean lurra. Eta baita ere, gero kulinari zinema sailean, azkenean ikusi ezakegu nola zinemira sailaz gain, baita ere badauden euskal ekoizpenak zinemaliko beste sail ezberdin guztietan egoteko, ez? Eta hori izan da, aurten 2019 adibidea jarri dut, baina izan da pixkanaka iritsi geran egoera batetara, ez? Gure iritzia da honek esan nahi duela euskal zinema oso osasuntsu dagoela eta toki guztietan jartzeko pelikulak dauzkala, ez? Eta guretzako hori da notiziarik onena ikustea, hori zinemira sail potolo bat, baina baita ere euskal ekoizpenak zinemaliko beste sail guztietan. Atzo esan genizuen bezala, Kanaldudeko lagunek zinetika atala eginen dute egunero. Orain ikusiko duzue gaurko prestatu dutena, eta jarraian eguneko bideokritika ikusiko duzue, Imanol Gallegok egindakoa. Atxaldeon zinemazale guztiak eta ongi etorri zinetikaren bigarren saio untara. Gaur, Victoria Eugenia Palaziora jingira gari garaialde argazkilariarekin egiteko topo. Ikus dezagun zer duen guri egiteko. Atxaldeon beraz, gari, eta ara zu hemen zira lanean, untsa pasatzen da, untsa hasi da zinemaldia zuretzat? Bai, hasi da, gutxienez hasi da, eta bai, azkenian nik lan egiten dut zinemaldirako, eta hor bagaude 6 argazkilarin ekipo bat, eta kubritzen dugu nolabait izateko zinemaldian ofizialki egiten diren ekitaldi guztiak edo ia guztiak. Orduan lana dago hori, goizean goizetik, gabian berandu arte, 12ak 12 arte, 9-10 egunez, goizean honea etorri eta sua bukatu arte. Zu nola argibatu zinen, nola zinemaldiko argazkilari ofizial izatera, edo hori suposatzot ez dela egunetik egunera egiten? Ofizial ere ez da, gaude talde txo bat, baina ni hasi nintzen, eguneroko prentzan ibili naiz lanean urte askuan, egunkarian hasi nintzen, nire zinemaldia etor nintzen lehenengo aldia egunkarirako lan egiteko etor nintzen, eta gero urte pila bat egon naiz eguneroko prentzan, eta gero eguneroko prentzarekin nuen harreman hori edo etentzenean, urte hortan deitu zidaten, segon beste argazkilari bat utzi egin bartzuena, eta ditu ziaten nik nahi nuen taldera sartu. Eta orduan sartu nintzen, orain dela 6 bat urte izango da, eta ordutik talde txortan. Eta beraz, suposatzen zinemaldia zuk ongi ezagutzen zula, eta aspalditik ezagutzen zula, aldaketari ikusi dituzu urte guzti horietan hemen zinemaldian bertan? Bai, aldaketak gertatzen dire, egia da urtetik urtera ez direnez aldaketa hundiak egoten, normalian etzera konturatzen, 3-4-5 urte atzera begiratzen duzun arte, ez da, esan duzu, ostras, lehen hau egiten gendun eta orain ja ez. Nik uste dut lan egin nuen lehenengo urtia izan zela, kursalean egin zen lehenengo urtia. Orduan, Victoria Eugenian gauzak egitetik kursalera joatia, nik ja hori ez nuen ezagutu, nik ja hasi nintzen. Bai ezagutu duana da, eta gaur goizan hortaz egon gara izketan, eta uste dut obera jo duela, eta esan da, Maria Cristina hotelian lehen sarrera guztiak barrengo aldetik egiten ziren.
Eta orain egiten dugu kanpoko aldetik, izarrak edo aktoreak etortzen direnean, sarrera alde hontatik egiten da, errekan aldetik. Eta asko irabazi dugu, nik dut lekua askoz irekilagoa da, sarrera garbilagoa da, bestia oso sarrera zikina zen. Dena joan da aldatzen, ez dakit hobetzen edo dena joan da aldatzen, eta hain gauzak beste modu bat egiten dire. Bai, konturatzen gera, beste profesionalizazio punto bat dago, lehen ez zeuden horren beste, ez dakit ez horren beste kasetari bakarri, baina horren beste seguridadeko jende, erlazio publikotako horren beste jende, eta gaur egun oso protokolizatua dago dena, ezta? Baina, nik uste dut zinemaldiak igual eskatzen duela horregatik izango da. Aurten pixkat urte berezia dela ikaitan dugu zuretzat, argazkilari izaiteaz gain, parte hartu baituzu ere zinemaldian pasako den film batean. Ikaitan dugu pixkat hori zertan doan? Bai, bueno, a ber, parte hartu, oso presentzitik urria dukat, ez da, baina bai, Juanmi Gutierrez zenak egin zuen iazko udazkenean egin zuen pelikula bat, dokumental bat, Irungo Harrera Sarean inguruan, eta Irungo, bueno, etorkinekin edo etorkinak laguntzeko Irunen antolatu dugun sarearen inguruan. Alejandro Amenábar zuzendaixan azkenengo lana ikusi berri dugu, mientras dure la guerra. Bueno, 36ko Espainiako gerran kokatzen da, eta bertan ikustea zela, purka-purka, ez da gerrara iritsi baizik eta lehenengoko urtietan ze gertauko dan bi banduekin. Protagonista nausisa, Miguel de Unamuno, kasu hontan Karrejalde, gatzagarra, hau da, gertukua geuretzat, eta berak emututza gorputza, nik esan nuke karaktere komplexu bati. Batetik, Miguel de Unamuno etzalako pertsona errex bat, eta hainbat bandotan ibilizalako, beak esaten dau filmian ziar, sozialista, anarkista eta isa danetik izandako pertsona badala. Egisa da, pelikula, didaktikoa dela eta balixo hauela, jendiak eta gixen bat belaunaldi berrixek, ikusteko ze gertauzan, Espainiako gerra hasi baino lehenengoko urte horreitan. Baina bestalde, edo zoritxarra esan beharra dago, momentu batzutan hotz xamar gelditzen dela, gehien bat, Karlejalde gorpuzten dauen papel hori. Miguel de Unamunon historia da, Salamankan kokatzen da, eta bertan ikusikoa nazionalek zelako sarrazkisak egiten dabien, betibe erlijioa eta zuzentasunan izenian. Badakigu guda batian irabazle gutxi goten diala. Kasu hontan, bi banduei, bai atxikitzen zaie, zela baiteko akatzak, baina bando nazionalian zentrauko ga. Gogoen eukiko zu askok, Errepublikak, Miguel de Unamuno horri biltzalako bando batekin da bestiagin jolazian, bere kargutik kenduko dabila, hau da, Salamankako Unibertsitateko erretoretzatik kenduko daue. Altxatuek berriro jarriko daue bere karguan, eta bai dago estena polit bat, eta gainera kasu hontan esaldixa hola pasada historixara, erderaz talako, venceréis, pero no convenceréis. Hor da odana. Azken finean, hor ikustea gerra batek badaukala indarrakin zerekusisa, baina intelektualakin gauzo gutxi. Esan bezala, bi aspektu horrek, batetik didaktikoa dela, bestetik apurtxo bat zehoztasun daukan pelikulak, eta nik esan genuke Eduard Fernandezek badaukala azken urtietan daukalako karaktere berezi bat. Hau da, berak oso papel txikisak inditu, baina momentu oro agertzen danean, bere ganafatea pelikulia eta gainontzeko karaktere danak ahaztu bezala egiten dira. Zoritxarrez, nik esan genuke pelikulak apurtxoak galtzen dola, Francoren figura igual karikaturizatu egi dagoelako. Baina orokorrian esan dakua, balixo dau, ulertzeko, ikusteko, eta zeure burua izpilu batian jartzeko, eta ulertzeko askotan gauzak ez dela estxuri eta ez beltz. Gris asko dauzela eta beste bat kolore bebaita. Egun hauetan Donostian zinemaldi alternatiboa eginen dute. Ofiziala eta garestia ez dena. Ikus dezagun herri mugimenduak prestatu duen egitaraua. 5-6-11 da, eta aurten 11. edizioa ospatuko dugu Donostiako zinemaldi alternatiboan, eta ikusiko duzuen egitaraua ohartuta, beste 11 urtez ospatzeko intentzio guztiarekin gainera, ez? Zein da zuen plana? Ez dau planik? Dago planik, eta buru parea! Zinemaldi alternatiboa sortu zen, Donostiako ahots kritiko eta disidentei
bozgorailu emateko eta horretan jarraitzen dugu aurten ere bai, ez? Noiz eta urte honetan, Donostia eta Gipuzkoa bilakatu digutenean halako zinema plato erraldoi batean, bai Woody Allenek, Patriak eta bestelako proiektu handi horiek, ez? Vale, las 5 familias que están aquí ya tienen llave segura. Han participado, se han implicado, no hay más que hablar. Y tienen toda la documentación. Se las da Johnny mañana las copias. Las otras familias, también Raquel, Monse y tal, los que sabemos que se han implicado, se han colaborado, hayan ido a la asamblea, pero no han podido venir por la noche. Hegemonikoak izateko lehenengo zentralitate okupatu behar dut. Zer da bauain? Sozialdemokratak? Nafarrak! Konfiatu nigan, nik berpiztu dezaket, antxo azkarra. Artxila murtxila! Boterea berreskuratu nahi dugu, berriro ere estatu independente bat izateko. Pues Amaiurko gaztelora, hor lortuko ditugu soldaduak eta armak. Zeineko aukeratu zaitu zu tronuan esertzeko? Alde gure lurretatik! Ziurtatu behar duzu, antxok eta zumak elkar hilko dutela. Bai nagusi, hala izango da. Euskariu! Passat de viure del turisme a malviure del turisme, no? Veure'ns de cada vegada més sotmesos. Ja xerrar de sostenibilitat dins d'aquests termes és pràcticament una utopia, quan no un atac directament a la intel·ligència de la resta de persones que vivim aquí. Uste genuen, nola ez, gai lesbianen eta transexualen borroka atara behar zela kalera, berz. Lo que queríamos conseguir era algo tan básico como derecho a existir. Pues bueno, pues en la manifestación siempre estábamos más o menos las mismas caras, pero luego muchísima otra gente que conocíamos, bueno, pues la encontrábamos en Madrid o iban a Madrid a manifestarse. ¿De qué valía, no? Irse a Madrid a manifestarse cuando, bueno, realmente tenías que manifestarse en un sitio pequeño donde es donde, bueno, pues la visibilidad tiene que ser más presente, ¿no? يلا نروح نلعب. شو بتسووا؟ يلا نروح نلعب فوتبول يلا. هوب 15 معدة بسرعة. ايوه العب فاول على محمد صالح يلا للاحمر. فاول على محمد صالح. في صور في غزة آخر مرة رحنا على غزة في 87 قبل الانتفاضة الأولى. الاحترام بدون شباب الخليل ما له طعم. الأمان يعني صراحة ليش؟ لأنه جمهوره فكاهة. Horrez gain, aipamen berezia egin nahi diogu urte honetan edo berriki hilden Inigo Muguruza musikari irundarrari eta omenalditxo gisa edo berak egindako laburmetrai baten aurkezpena ere egingo da zinemaldieko egitarauaren barruan, ez? Beraien musika talde batek, Jose Ripiauk esaten zuen bezala, oraindikan denboraz gabiltzalako goxotasunari leku bat egiteko, ez? Orduan, guzti gonbitea zabaltzen dizuegu edo luzatzen dizuegu, hortengo edizio honetan ere bai, inoiz baino eskaintza handiagoa daukaguna edizio honetan, parte hartzeko. Saioaren bukaerara iristen ari gara eta egunero bezala Urtzi Urkizu kazetaria izanen dugu gurekin, baina Urtzirekin batera beste norbait etorriko da beti. Urtzi, kaixo, norekin etorri zara gaurkoan? Kaixo, gaur bai, Gaizka Izagirrerekin, Gaizka Gaztezuloko zuzendaria dugu eta telesail zale amorratua eta jende askok telesailak eta jarraitzen dituena, ikusten dituena, ezagutzen du Gaizka, aritzen dira batzuk gomendio bila eta Gaizkak bai sare sozialetan eta hedabide askotan kolaboratzen du telesailetaz idazten eta hitz egiten, horra aritzen da eta zinemazale ere bada eta zinemaldian ere egoten da filmak ikusten, beraz oso egokia gaurko solasaldi honetarako. Gaztezuloko zuzendaria esan du, Gaizka Izagirre. Bai. Zuk bideo laburrak egin dituzu, Gaztei zuzendutakoak, ezta? Bai, aurten pentsatu dugu zorai ezberdina egitea, kontuan izanik zuk esan dezun bezala, Gaztei zuzendutako komunikabidea da egala eta gazteak,
gaztei heltzea oso zaila da gaur egun, ez dakigu inoiz tekla zapatu behar den. Aurten pentsatu dugu egitea, pixkat, sare sozialetarako pentsaturiko edukiak. Besteak beste, ez dakit, adibidez, formatu vertikala niri pertsonalki ez zait bat ere gustatzen, iruditzen zait pixkat artifiziala, baina egia da gaur egun gaztek, batipat Instagramen, goraka horretaz, horren erruz, edo erruz, komila tartean. Arrazoia bintzat hori. Arrazoia, formatu vertikalean kontsumitzen dute ikaragarri mugikorran, orduan, pentsatu dugu adibidez, Instagramek dauzkan erraminta horiek erabiltzea, bideo labur, motz, arinak, naturalako, errealistak, esango genuke, pixkat, kontsumitzen dituzten youtuber horiek referente moduan hartuta, bideo vertikala grabatzea, pentsatu dugu bintzat Instagramen. Horrekin tekla zapaltzen dugu, aipatzen zenuen tekla hori? Bai, sentsazioa, ezakit zuen iritzi berdina, baina sentsazioa ematen batzutan zinemaldia, zuzendari berria, epaimaikide gazteak kenduta, jende gaztea igual ez duela hainbeste erakartzen, euskal jende gaztea esan nahi dute kasu honetan. Ez da, nire sentsazioa da, eta orduan, pentsatu dugu, zergatik ez, probatuko dugu, sare sozialak erabiliz, horrekin behintzat amu hori botatzen diogun, eta asmatzen dugun, ez da? Eta asmatzen dugun hori da. Bueno, ikusiko dugu horietako bidiren bat? Bai. Venga, ikus dezagun. Eixo, atea geha, Server pelikula ikusi berri dugu, gustatu zait, egia da, gustora ikusiet, Serveren, bizitzaren historiaren zati bat. Baina, ez dizueta aspertu nahi kritika astun batekin, eta egingo detena da, aprotxatuz, justo Victoria Eugenia parean nagola, bakizu hemen urtero jartzen dituztela, iragarki pila bat, pelikulen iragarki pila bat. Orduan, okurritu zait, egitea, gustatuko litzaidake ikustea, frogatzea, euskerak, lehenik eta behin euskerak ze presentzia duen kartel guzti hauetan, eta bestetik euskal ekoizpenak. Bien presentzia, zenbatu ingo ditut, besterik gabe, jungo naiz. Han bukaeraraino, Maria Cristina Hotel parean dagoen hasieraraino, eta handik hasita honaino zenbatuko ditut ea zenbat euskal ekoizpena duen eta kartel guzti hauetan euskerak ze presentzia maila duen. Hasieratik hasiko naiz, hortxe daukazu La Trinchera Infinita, Moriartytarren pelikula berria, hor lehenengoa. Bideoa geldituko momentu bat eta bukerara iristen nahi zenean esango izuet kontaketa zenbatean geldituan, ze momentuz usteet horretan geldituko nahi zela. Beira, hortan ikusten nago, badagola zerbait euskera, zinema musika, Euskadiko Orkesta Sinfonikoa, bla bla bla, keinu txiki bat bintzat badago. Eta momentuz hortxe jarraitzen du, aurrea jarraituko dut. Aurrea jarraitzen dut, aurrea... Hombre, hemen bai, euskal pelikula bat eta gainea dena euskeraz. Venga, bigarrena, bat eta erdi esango nuke. Eta hau azkena, iritsi gira, beira, hemen berriro La Trinchera Infinita. Beraz, ibilbide osotik, hau da, Maria Cristina paretik, onaino dauden kartel guztien artean, dago bi euskal ekoizpen, bat euskera hutseko kartela, euskera hutsean, eta gero hor erdian zegoen iragarki bat, erdizka. Hitza orain zuek daukazue, asmatu dugun edo ez dugun asmatu bideo hauekin. Urtzi, zure kasuan, gaur goizean, prentsaurreko berezi batean izan zara? Zer aurreratu dizagukezu? HBO-ren Patria telesaila aurkeztu dute, minutu batzuk, bideo batzuk aurkeztu dituzte, han izan dira aktoreak, Aitor Gabilondo sortzailea, HBO-ren ordezkariren bat, eta behintzat argi esan dezakegula, euskeraz ez dugula hitz bakar bat ere entzun, ez da gaizka? Hori da, aipatzen zuen Aitor Gabilondo zuzendariak etengabe, pixkat guzti honen oinarri izan dela sinesgarritasuna, sinesgarria izatea, eta ikusgarria bada, HBO izanik, hori, esperotakoa, nik uste, ikusgarritasun maila hori edo esperotakoa, baina urtzitanik komentatu dugu bideoa ikusi ostean, harritu gauela apur bat euskeraz hitz bakar bat ez dugula entzun. Orduan, zentzu horretan behintzat, sinesgarritasun hori nire ustez pixkat kolokan gelditzen da, behintzat trailerrean gero ikusiko dugu, aktoreak egia da euskalduna diela, eta agian zerbait egite egongo den, esperantza hori dauka, baina trailerra mitzat ez dugu zer ikusi. Ez, gero telesailan ere, 100% gaztelaniaz izango da, baina hori HBO-k berak ezarritako zerbait izan da, ze Aitor Gabilondo bazuen asmoa euskaraz egiteko, edo zerbait behintzat 100 batean euskarazko elkarrezketak egoteko, baina ez da alakorik egongo, baina baditugu ere ikusitako beste pelikula batzuk komentatzeko, gaizka atzo gaina. Ikusi duzu zerbait ere ja? Kointzitu genuen pelikula batean atzo. Konkretuki,
zorionez urtzirekin kointziditu nula, hori bai, baina zoritxarrez pelikula hori ikusi nuela. Neri pertsonalki, pixkat gogor izango naiz, baina ez zitzen bat ere gustatu Alejandro Amenabarren pelikula berria, mientras dure la guerra. Atzo aipatu genuen. Bai, ongi egina dagola, eta bueno, nahiko entretenigarria da, baina bueno, pixkat aztertzen aste baldin bat iruditzen zait, pixkat, Karra Errejalde ondo dago, aktore ona iruditzen zait, baina momentu batzuetan pixkat pasa egiten dela iruditzen zait, eta ez zen bat ere sinesgaitza iruditu. Francoren irudia ere, ez dakit zuri gustatu zaizun urtzi, baina neri pertsonalki ez zean bat ere gustatu pelikula. Imanol Gallegok aipatu du Unamunoren esaldia, irabaziko duzue, baina ez duzue konbentzituko, eta nahi ere ez nau konbentzitu. Besterik aipatzeko? Bai, neri pertsonalki beste 3 ikusi nituen, baina besterik gabe Pablo Larrainena beti bezala ez du axola gabe uzten, neri gustatu zitzaidan, esperientzia bada, nik uste Pablo Larrainen pelikula bat ikustea, baina esperientzia zari naizela zalantzari gabe momentuz Lighthouse iruditu zait pelikularik onena, eta hori, amarterritan ikusi nuela, ja pixkan nekearekin, logurarekin, baina iruditzean txuribeltzeko amesgaizto ero bat, egia da, 10 minutuan ja trama aztu egiten zaizula, 5 axola trama, baina William Dafoe eta Robert Pattinsonen interpretazio hori esker, eta pixkat, gaina dago, karratuan grabatua, 4 erenetan grabatua, eta da, esperientzia bat da pelikula hori. Ni gomendatzen dizuet ikustea, baina beti ere, pixkat, betaurreko hiek jantzita, ez? Ikusiko duguna ez dela ohiko zinema, edo zinema komertziala, muturreko zinema da, baina nik momentuz, pelikula bat gomendatu beharko banu, ni Lighthouse gomendatuko nuke. Zure gomendioa gustuko ditugu, Gaizka. Eskerrik asko, posten naiz. Eskerrak, du bestela. Urtzi besterik baduzu esateko? Bai, Costa Gabrasen Adults in the Room ikusi nuen atzo, gaur Donostia saria jasoko du gainera Costa Gabrasek, eta oso interesgarri zitzaigun, eta Varoufakisek eta Troikaren artean izan zuten borroka eta Europako Batasunak nola funtzionatzen duen, Greziarekin zer egin zuten Alemaniarrek eta Europako Batasuneko herrialde, boteretsu horiek oso modu interesgarrian kontatzen du, agian dentsoa edo momentu batzutan pisutsua egindakieke zenbait ikusleri, baina Costa Gabras maite dutenentzat eta Europako Batasunaren politika jarraitzen duna eta Greziarekiko ere interesa duenentzat oso pelikula interesgarri iruditzen zait. Bere irudiekin bukatuko dugu gaurko saioa, zer iruditzen? Bai? Bale, Costa Gabrasen Adults in the Room irudiekin bukatuko dugu, baina gogoratu, bihar igandea ez dugu saiorik izanen, eta astelenean bueltan gara berriz ere, astelenean Zurriolako butakan. Aio! κερδίσουμε αυτές τις εκλογές, όλα θα αλλάξουν. Αυτή είναι η δύναμη μας. Τώρα θα δει επιτέλους η Ευρώπη τι είμαστε. You're the Minister of Finance. Your party promised the voters you'd wipe out the debt. The Germans and their allies will strangle you. They'll do all they can to crush you and the hope you represent. I'm asking not for an erasure of our enormous debt, but for its restructuring. I'm sure we're going to do good work. La réussite de votre programme sera aussi notre réussite. They won't let you do that. Europe set up a rescue plan to save Greece. The rescue plan was to save the German and French banks. Their colossal debt was transferred onto the Greek people. Our government wants dialogue. Out of the question to renegotiate the MOU. Le peuple grec a des obligations. This will lead to closure of your banks and to an exit from the Eurozone. You are throwing us out of the Euro. I didn't say that. You implied that. He's the one that should be kicked out. We need a Yannick set. Πρέπει να τους δώσουμε κάτι για να καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Είναι παγίδα. Όλοι θα προσπαθήσουν να σε κάνουν να υποκύψεις. Sign the MOU or exit the Euro. You are wasting our time! If you were me, would you sign this MOU? Banks shut. No more money. Well, as the Beatles say, money can't buy me love.